Gernikako akordioko sinatzaileak animatzeko jendarte osoari larunbateko manifestazioa etortzeko Bilbora, 22 arratsaldeko 5:00 berresten dugu une oso garrantzitsua dela, pentsatzen dugu Donostiako aieteko adierazpena oso importantea dela, beste bultzada bat dela, eta benetan unea dela bultzada hau aprobetxatzeko eta aurrera egiteko. Ez usteko prozesua bat bakarrik eragile politikoen eskuetan, baizik eta herritar guztiek parte hartzeko. Bai, eragile sindikal, politiko, zein gizarte eragile guztiek, horregatik jendarte guztia animatzen dugu kalera irtetzeko eta aprobetxatzeko une garrantzitsu hau eta politia, ez? Hau da, adierazi nahi dugunak, behin baino gehiagotan aipatu dugu zen motako konponbidea nahi dugun, horregin adierazi nahi dugu, bakea nahi dugula eta normalizazio politikoa ere. Normalizazio politikoaz ulertzen dugu partido politiko guztien legalizazioa, irtenbide elkarrizketatua eta galtzaileri gabekoa eta hori berri adieraztera aterako gara eta espero dugu benetan milaka izatea kalean topatuko gara.